Kaixo Joseba, oian enaiz, hemen gaude Donostiko Aldezarreko Gandarias jatetxean, gaur gure txanda eta ongietorri gure txera. Bueno, ba, Gandarias jatetxean ni bigarren belaunaldia naiz, nire gurasoak familiakin hasizian ostelaritza munduan, 1980garren urtean Juantxo Tabernan hasizian, eta, bueno, hain dela ja 18 urte Gandarias jatetxeakin jarraitu zuten, eta, bueno, gure sukaldaritza mota euskal sukaldaritza tradizionala da, betiko platera, nagusienak edo ezagunenak, balde batetik haragietan txuleta, eta, bueno, bestela garrai freskoak, eta saiatzen gerana da garaian garaiko produktuak eskaintzea, merkatariei, baserritarrei lana ematea, beraz, bertako produktuak erabiltzea, produktu freskoak. Gure helburu nagusia bertakoei ateak irekitzea da, noski edozein bezero mota ongi etorria dela, bai bertakoak, bai nazioartekoak, bai atzerritarrak. Eta bueno, jatetxeko kartaz aparte, ba, eramateko platerak ere sukaldatzen ditugu. Eta horretarako gaur Xagitan done girekin kontatzen dugu sukaldeko ardura duenetako badala. Eta berak ba, arroza txirlekin prestatuko izue. Horretarako behar dugu tipulina, piper berdea, baratxuria, oliba ere bai, perrejila, arroza, gatza, txakolin txantxa bat dutako diogu. Eta txirlak. Oliba olioa botako dugu, olioak temperatura hartzen duenean, tipulina, orain piperra botako dugu. 20 urte hola daramat sukaldaritzan, Luis Iriza eskolan ikasi nuen, eta oindala urte bete, Gandarias jatetxean hasi nintzen. Boaz potxatzen tipulina eta piper berdea, poliki-poliki, kolorea sartzeko. Honen atzetikan, botako dugu baratxuria, eta hurrengo pausua izango daia arroza botatzea. Baina ondo berotu behar da zartagia. Botatzen dugu, bueltatxo batzuk ematen diogu, gero arroza solte egoteko. Eta gero uki dugu, lehendikan fumet bat ja prestatua, ondo berotua, eta botatzen dugu arrozera. Hemen dakagu Getariko txakolina espresuki Gandarias etxerako egina. Eta botako diogu txorro txiki bat, bizitasun puntxu bat emango dio. Botako diogu gatz puntxu bat bakarrik, ze gero txirlek askatuko dute euren gatza ere. Txirla jarriko ditugu, eta orain ja sartuko dugu labean, eta horre erikiko dira arroza 15 minututan, 200 gradutan. Eta egingo zaio, kostratxo bat, justo goikailean. Eta orain ja, azkenekoz, perejil puntxu bat otako diogu denari. Bueno, hemen usten dizugu, arroza txirlekin, espero de gustatzea, eta bueno, ba, hemen egongo gean, zuen zain, Gandarias jatetxean, Donostiko Aldezarretik. Venga, aio!